Guk Euskal Herrian bizi nahi genean, hauxe dalako gure lekue, eta hemen benetan etxeko hartzen gintuztelako. Iparraldeko etxe askotan. Etxeko. Eta klaro, gu hemen bizitzea guretzako oso garrantzitsua zuen, azken batean Euskal Herrian bizi gitzuan, eta harremanetarako erraztasun handiak genean euskarangatik. Benetako pasaportea iparraldean euskara izan duk. Eta da. Nik hemen beti bizi izanok euskaraz. Zorionez. Daik aipatu du, estradizio eta lekutze, beraz, residenz azinet deitzen dena frantzesez, beraz, bortxaz egoteko igortze horiek, hori biltzen gitzuan normalmente dozen hamar lagungo ata bera, denpora hausian. Ni honok lehenbizi azinatua arrazen, txomin garai hartan une berean nuken Lillen, beraz Belgikako frontera ondo-ondoan, kortatu uken Amiens zen, hori izango ditzuan 10 lagun. Eta hemen sortu zuen izugarriko gozegreba bat, handia, Baionako katedralean, izango zituen 60 lagun, iparraldekoak eta hegoaldekoak. Hegoaldekoak errefuxiatu gehienak. Eta, hor garai hartan abokatu bikaina genian Jacques Abeberri, Jacques duka nahi, Maurice Abeberri abokatua. Eta, nola olako hautsi bat lortzen genian papelak ukaiteko, eta zetiko ara eraman da bere ala izateuken bertara itxutzea, ez? Baina, klaro, bertara itxutzen ginen, baina ilegal ginen, ez? Orduan, legal izateko, lasai bizitzeko papelak behar nizkian, eta hori lortu behar zen. Beraz, ni izanok lehenik arrazera, gero Lilgera, hor izango gitzuan beste 14 lagun, Segoviako igesetik etorritakoak 3 zituan, Txafliz, beste nintzen Aibartar bat, beste nintzen nokoroitzen, gero Katalan bat, 3 zituan. Bizirik urten zutena Segoviako fugatik, eta politiko militarak eta bestelakoak. Militarretatik gitzuan 2 bakarrik, Miren Aranguren, eta ni. Nagon gitzuan, etzekeat 2 hilabete edo hotel batean, baina beti zain dutan. Gero izan hauke azinatua lehenbizi arrazera, gero Metzera, hori Alemaniako mugan dagona, gero Lilgera, gero Dinera, hau Italiako mugan, Alpesetan, beti mugara beti. Eta azkena, atxilotu ondoren, beste hilabete izan nintzen han bizitzera behartua Parisen. Eta orain arte, eta unki dezadan aukia, orain arte, oin paperak badizkiat behintzat, nik ez, baina badizkiat. Eta, behintzat, lasai mugitzeko moduen nauk. Baina hori izan da orokorra, holan dantzari taldea izaten gitzuan 10 lagun, eta beti une jakin edo uste ez genuen unetan azaltzen zituen, da beti ukitzenean, presti ukitzenean trena edo abioie, nun baitera helbueteko. Baina nintzuan bakarra. Baina arazo orokorra hori uken. Baina, klaro, guk Euskal Herrian bizi nahi genean, hauxe dalako gure lekue, eta hemen benetan etxeko hartzen gintuztelako. Iparraldeko etxe askotan. Etxeko.
Orduan, bueno, ni personalki lana egiten nian Eustekio eta Txomin eta Mamarrokin batera bitinan genuen zarra batean. Hori ere utzi behar izan genean, beti dantzan gemiltzalako. Eta gero hortik aparte, lan txikietan, da hola, bizimodu, gero hemengo batekin eskondoan nauk, hemengoa handereinoa, eta bazeken ogibide beretzako ainakoa behintzat. Gero errefuxiatu bakoitzak landu bere ingurumena ere. Bere ingurumena errefuxiatu bakoitzak landu du. Eta hori izan dugu, batez be, arnazbide garaian. Bagenulako gordeleku nahiko erregabeak, nahiko ziurrak. Baina ala ere, hemen izugarria izan da galen garaia, bertuen hori garai gogorra izan zen. Bez izan dugun garari gogorrena. Da ez bakarri errefuxiatu, eta gure familiek ere. Eta ni orduko eskondutea, emaztea bi aur genizkian, da orduen ikusten ziketen, eta nengoan argala jota handi behar, 15 jo nindutean ni, argala hien 28an, abenduan 28an, da ni urtarrilaren 13an. Orduan, iparraldeari zor diagu, oraindik nik nire ustez, behar dan bezala eskertzea asmatu eta egin ez dugun zerbait.